Errepresioa Euskal Herriko txoko ezberdinetan jasan dugu aurtengo ikasturtean. Altsasun, Beasainen, Oreretan, Leioan, ikasle sindikatuetan, ikasle abertzaleak, Hernani eta Azpeitiko ikastetxetan. Ugariak izan dira kasuak. Horietan guztietan, errepresioa estatu egiturek exekutatu dute euren polizia, epaitegi eta kartzelaren bitartez. Historikoki ere Euskal Herriaren aldeko borrokak errepresaliatu ugari utzi ditu, eta horren adierazle ditugu preso zein erbestean aurkitzen direnak. Ez da kasualitatea, bada, izan ere elkartasunak ez duetenik izan hamarkada guzti hauetan, eta oraindik ez amaitu. Elkartasuna beharrezko izango dugulako injustizia sozialak dirauen artean. Batzuek bestek baino gehiago duten artean. Gure bizitzen gaineko jabetza enpresari burgesen interesak handitzeko mantentzen den heinean. Borrokak, gatazkak, errepresioak bere horretan jarraituko dute testuinguru honetan. Baita elkartasunak ere, zapatuen arteko elkartasunak, klase elkartasunak. Elkartasuna bere forma ezberdinetan. Keinu txikietatik bizitza ustera arte, besarkaetatik protestara, autodefentsatik elkarbabesera, maitasunetik ofentsibara, eta horrela elkartasuna iraultza materialean bilakatu arte. Hori da bidea guretzat, gorria dugu xede, inor ez delako aske izango, inor gatibu den artean, edo denon askatasuna soilik, denok aske garenean has daitekelako. Bestearen azalean jartzea, hori da elkartasunaren funtsa, eta horri erantzuten dio gure proiektuak. Edozein erasoren aurrean ez etxi, gogorre utzi eta antolatu bai. Gazteunako antolauen azken izan da, ordu bat aterditan hemen gaztetxen izangoa txupinazoa, botakola Ramon Angelek. Gero ordu biterdik aldea izangoa Bazkari frontoien, Bazkari eta jarraien joku batzuk egongo die, jendea pixkat entrenateko, pankartak egiteko aukera ere bai egongo da, eta aparte atxaldeko bostetan hasiko Goierri Punk festivala hemen gaztetxen. Gero Goierri Punk festivalak eukiko etenaldi bat, eta hor hainbat reivindikazio egongo die, era batea eta bestea, eta gero haueko behatzitan hemen segituko Goierri Punk festivalak, eta gauen bai kontzertuko egongo die, espero jendea animatzea.